Antes también me ha puesto un voto, pero se ha ido. Ya. Hostias, es que no ver nada es como Nada aquí. hacer lo que tenemos. Los papeles también. Ya. Dios mío, ¿qué has venido, tío? Ostras. Sí, está todo un rato y bueno, luego te tienes que cuidar, tío. No te preocupes. Y ya está, ya haré algo. La chica me ha avisado que por lo menos tiene mi teléfono, la técnica de... Vale, sí. Pero me quedo, hasta que arranquemos un poquito me quedo. Vale, es caritas. Eso no pasa nada, ¿no? Te ha empezado a palpitar. No, eso es porque entra la señal. Vale. Es que ya estoy, tío, fantasma. Me va a durar más. La. Primera noticia. ¿Y qué has hecho para que funcione? He cambiado el aparato. He puesto otro aparato. En vez del pequeñito he puesto ese grande. Ya está, directamente, ya está más. Sí. Es que a veces es lo mejor, coger y cambiar Sí. todo. Welcome, Ongi Etorri, a la gala de inauguración del Festival Internacional de Cine de San Sebastián 2025. Recibimos a Silvia Abril y Tony Acosta. No, señor. ¿Qué quieres más? Sí, mucho más, no digo nada. Etorri begira ikustera. Bai, kaixo. Kaixo, ui. Denak hemen zaudete. Korri. Bai, ez, altxain behar duzu. Nunda eskailera. Ai, barkatu. Ai, ze guai. Ba, emate du loles lehon naizela, baina ez naiz. Eskailera. Ai, eskailera. Ez dago eskailerarik. Non dago eskailera? Zurea da errua. Beste aldetik joan behar genuen. Nola nire errua dela? Benta berriz esan dizut eta zuk azalpenak ematen. Barkatu, baina ni antzezlea naiz. Eta zu aurkezlea zara besterik abeni, antzezle dramatikoa naiz. Zuk ze drama induzu. Venga, lagundu igotzen. Tiroa oso laburra gendiat eta ezin de. Venga, tira bestera ezin dut igo. Bai, kontuz, orain bai, igozu orain. Bai, guazen. Hau drama bada egia esan. Ai, hemen txekaude. Antzezle ogibideare metafora zure kidea zapaldu behar duzu destakatzeko. Jarritakoia bengoz. Prest, aurrera. Ongi etorriak Goya sarien edizio berri batea.
Televisión Española la 1tik. Azken urteetan, Goya sariek bideatu egin dute geografia osotik, eta gaur Donostitik saludatzen zaituzteko. Txon, zerbait esaten ari zaizkit. Ez direla Goyak, baina betikoa gaude. Baina txantxetan ez da? Aizu, hau, zer da, sifilis, zer da, hau. Baina hori ladosen ematen dute, ez? Lados, baina, ze uste dute garela? Antilope australiar bat? Bueno, kontuz, lados oso beharrezkoa dela zinemaldi hau bezala. Zinemaldi honek balioan jartzen du egilearen zinema. Euren ahotsarekin arriskatzen diren artistak moda iragankorre jarraitzen ez dietenak. Zinema ikusteko modu paregabea. Horregatik aukeratu gaituzte Padre no hay más que uno filmeko bi protagonistak. Horregatik. Tira, hori ere egile zinema da, ez? Dena da egile zinema, ez da? Bai, gidoilaria, antzeslea, muntatzailea... Bueno, hori adimen artifiziala dazken batean. Ez badago lakorik. Gainera, berdin du gu bi profesional handiak gara. Eta galau aurkeztera goaz. Ederki, asgaitezen. Bueno, lehen bizi behar dugu dekoratu pixkat. Ze hemen ze gertatzen da, ez dago ezer, diru guztia gastatu duzueko kontratatzen, esango dizut ezetz. Eta, bigarrenez, erakutsi nahi diogu Palestinako estatuari gure babesa eta Gazan egiten den genozidioa salatu nahi dugu. Eta orain bai, has gaitezke, iruditzen zaizu? Iñaki, argiak, aurrera. Musika pixka bat, hasteko. Sifisisa. Silvia Abril eta Toni Acosta daude gurekin. Ongi etorri Donostia Zinemaldiaren edizio berri batera 73. aurten. Zinemaldi badelako, bestela antzesle balitz botako luteke. Bueno, urte bakarra gelitzen zaio Jose Luis Rebordinosi. Kaixo, Rebor, zer moduz, non zaude? Baina nola kontatzen duzu horrela? Rebor esaten diozu? Baina urte bete besterik ez zaio gelitzen zinemaldiko zuzendaria izateko erretiratu egingo da. Erretiratzen denean, zer utzen zaizue emakumezko zuzendari bat jartzea, ez dago, egin daiteke, emakume bat izendatu zuzendari gisa. Berlingo zinemaldiak emakume batek zuzentzen du eta oraindik ez du debekatu pixazutik egitea. Bai, bueno, hori denuntziatu beharko litzateke. Bueno, aukera baliatzen dut salatzeko zinemaldiko lan taldean ez dagoela parekidetasunik. Oso gaizki. 10 gizon daude eta 31 emakume. Bengoagatik. Ze lotxa benetan. Benetan, lotxagarria. Zein idatzi dit gidoia uniri benetan, ez dakit zer esan. Azken 73 urteotan, zuzendari asko igaro dira zinemalditik, emakume naiz gizon. Eta batzuk ere engainatu egin dituzuek Donostiara filmatzera etortzeko, adibidez Woody Allen. Bueno, Woody Allenen kasuan ikuste dut hark engainatu zuela Donostiara etortzeko, ikusi alduzu bere filma. Bai, Biki Cristina Barcelona. Bai, bueno, bai. Donostia hiri zoragarria da.
Bai, klima bibaldi horrekin, lau urtaroak dituzuen egun bakar batean. Eta pintxoak. Sinestezina da hemen nola zaintzen duten kultura tabernetan. Ni atzo, 7 pintxo gorden dituen iretza, zoragarri. 2 antxoa, txangurroarekin, txangurro antxoa gainean zuela, bestea haragi egosia, tipularekin, odolkiare bai. Nik odolkia ezin du jan. Eta ni alde zaharrera joaterakoan konturatu naiz, euskera ulertzen hasi naizela. Tabernetan sartzen zara eta mundu guztia, kaixo, good morning, badakizu garagardoari bihar esaten zaiola. Bida ingelesez bezala. Ni Andreuk euskera pixka bat erakutsi dit. Begira. Bat botako dizut, adibidez esaten du, adibidez, bonito, cada dia Euskal Herria bonito ez da, hoi esaten du gaztelaniaz. Bai, ze parregarria. Hau da zinemaldi bat egiten den hiririk politena. Veneziak endutan, noski. Eta, Sundancen egon altzara. Horren ez dagoelako Robert Redford ez da hain polita. Baina edadismoa ere, adinkeria ere hor dago. Baina ez kezkatu. Aldaketa klimatikoak gure alde egiten du. Duela denbora asko esan zuen Belen Kuestak Veneziari 2 teleberri gelditzen zitzaizkiola. Eta banaketak jadanik eskafandrarekin. Eta hemen digutxira ezingo dugu arnasarik hartu ere. Ez dugu arnasarik ere hartuko. Kantauri itxasua da Mediterraneo berrira. Ez du euririk egiten. Zoragarria da. Euskadin esamolde berriak sartu dituzte. Adibidez jartzazu eguzketako krema, haizu. Eta horrelako esaldiak asmatu dituzte. Hori jadanik badago Euskadiren DNA-an. Hemen gutxira, Donostia izango da Sundance berria. Benetan, orain mundu guztiak ingelesa hitz egiten du kaletik. Hau da, bihar, bai, hori da. Zinemaldian, sekulan etzait ateratzen ondo. Zinemaldian, gero lehiatilan izugarrizko arrakasta duten filmak aurkezten dira. Adibidez, Konklabe filma, joan den urtean. Bai, baina Aita Santua hil egin behar izan zuten jendeak filma ikustezan. Eta hori bai dela promozio bat behar bezala egitea. Arrazoi osoa duzu. Aurten, izar asko datoz, adibidez, Jennifer Lawrence, Angelina Jolie, Colin Farrell, Natalie Stormy, Alvaro Morte, Catalina Juste, izenen bat asmatu egin dute, harrapatu diazun. Eta aurten, beti bezala, oso film onak lehiatuko dira sail ofizialean. Ulertzen dugu zaila dela zein ikusi erabakitzea. Horregatik mesede bat egingo dizuegu. Sinopsi txiki bat egingo dugu bakoitzetek. Adibidez, prest zaudete? 27 gau. Hau da, oiek ez dira hilabetea mairara izten ez? Belen. Gabonetako film tipikoa noski. Two pianos. Nacho Canoren biopik bat. Bat bera ere ez duz ikusi ez da. Bat ere ez, baina antzazleana ez ez zaina beritzen. Bai, baldago urrezko maskorra aurkezle honenarentzat. Ikusi duzue alfombra gorrian, egun hauetan, Donostiak besoak zabalik hartzen ditu, bizimoduak kamera baten bidez ateratzen duten, sortzaile zoragarri horiek guztiak, influencerrak. Agur bero bat, influencer guztiei. Agur bero bat, gaur ona etorri direnak, eta zorionak, diru gehiago irabazten duzuelako zue muikor batekin grabatzen, zinemak kamera batekin baino. Eta ez badekizue bereizten zein den antzezle bat eta zein influencer bat, nik ere ez.
nik ere egia esan. Zu, behar bada, jarraitzaile asko baldin badituzu, gero badaude antzezleak, egia esan, ez dakitela joan etorriko bidea dela. Zu jadanik influenzerra, baldin bazara, bihurtu zaitezke antzezlea, birala bihurtza, Silvia mesedez, itzul zaitez galara, behar bada bestela kantzeratu egingo naute. Orain zinematiko programaren laburpen txiki bat egiteko, gurekin dugu gure lankide Maitea Itziar Ituño. Niretzat ere plazer handia da zinemaldiaren lehenengo egun honetan hemen izatea zuen artean, eta nik ere, nire kideek esan duten bezala, aprobetxatu nahi dut ahotsa altzatzeko Gazak eta Palestina osoak pairatzen ari den genozidioa eta sarraskiria zaratuz, eta gero batez, lantak enpresak berdina egiten duen. Eta hau esan da, gracias a las dos, de verdad. Eskerrak bioi, benetan ez dizute zertan gelditu. Itxoin nirekin hitz egingo dut. Ezin dugu alde egin, zergatik? Euskeraz ari delako, ez duzu nahiko Ayusoren olako bat egin. Ez dugu alde egingo, ez joan nahi baduzue, lasai. Ez geldituko gara. Gainera, are gehiago, zuganak gehiago hurbilduko gara. Euskararekin topera gaudelako, aurrera, baina gu ez bakonde bezala. Ea segurtasun zerbitzura deitzen dudan? Bale, ederki. Bagoaz. Bai, ze zuek nahi duzuelako, baina ni katalana naiz, Eta ni Tenerifekoa, penintsulan ere ez dagoena. Eskerrik onenak zinemaldiaren kide diren erakunde guztiei. Donostiako Udala, Gipuzkoako Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza eta Espainiako Gobernuko Kultura Ministerioa. Mila esker gure babesle ofizialei ere. Radio Televisión Española, EITB eta Movistar Plus. Eta nola ez gure kolaboratzaile ofizialei, Audi eta Kutxabank. Edizio honetan, bi Donostia sari banatuko ditugu. Bat, gaur gauean, Ester García ekoizleari eta bestea, berriz, Jennifer Lawrence aktore eta ekoizleari ostiralean, hilaren 26ean. Eszenatoki honetan bertan izango da arrastiko 6etan. Zinemaldian, helburu nagusietako bat, Espainiako eta Latinoamerikako zinema sustatzea da. Espainolez egindako zinema eta Espainiako estatuan egindako lanen munduko bigarren industria handiena da. Zinemaldiak hazkunde hori aitortu nahi du, gure talentu sortzaile eta teknikoari esker. Baita gure gobernuen pizgarri fiskaliei esker. Nabarmendu nahi dugu zinemaldia jaialdi integratzailea dela. Eta munduko beste zinemaldi jaialdi handia batzuetako programatzaileei omenaldia egiten diela. Honako bi ataletan ikusi ahal izango duzue, perlak eta zabaltegi tabakalera. Aurten, jaialdiaren sail ofizialean, 24 film lehiatuko dira. Horietako 16 lehian hartuko dute parte. Beste bi, lehiaz kanpo, eta gainerako 6 lehiaz kanpo emango dira, emanaldi berezik gisa. Hemen duzue, Donostian ikusiko ditugun film horien laburpen bat. Y todo lo que llegamos acá puede ser usado en mi contra o en la suya. Porque esos gritos no van a parar. Eman telefonoa nena, mugituko diot. Bat horrela, Telefonoa. Zazpi, lau zazpi, lau bost, bost bi, Eta trixe. lau bat, baina bidean dago, Bai, Lolo. No está animado, ma, que tenga la universidad, me has explicado lo que te parece una locura.
Mediante unas elecciones. Intentar comprenderle a él, comprender su manera de vivir. Es nuestro nuevo conductor. Okaza uno. Zinemaldian, emanaldi bereziak izeneko sail bat dugu, munduari ezagutzera emateko modukotzat jodituen filmez osatua. Emanaldi berezi horiek aurkezteko gaur gurekin dugu Juliette Binoche. Gabon, Donishti. Good evening. Marisa Paredes spoke about her dream. Marisa Paredesek aktore bihurtzeko zuen ametsaz hitz egin zuen oso gaztea zela. Etorkizuna generoak eta jatorriak markatzen zuten garaian, baina bere desirarik sakonenarekin bizitzak errealitate bihurtu zuen. Bere patua aldatu egin zuen horrela, ezagutzen dugun aktore bikain eta giza eskubideen defendatzaile bilakatu zen. Ametsak behar ditugu, amets indartsu eta zintzoak, eraldaketa ametsak. Marisak bezala, nik ere aktore izatea nuen amets eta lortu nuen, baina inoiz ez nuen pentsatu film bat egin ahal izango nuenik zuzendari gisa. Handiegia zirudien amets horrek. Alabaina beste batzuk desira hori piztu zidaten. Ohorea da niretzat nazioarteko zinema jaialdi intimo, atsegin eta kartsuenean egotea. Donostia zinemaldian. Eskerrik asko. Eskerrik asko nire lehen obra emanaldi bereziak sailean ekortzeko aukera emateagatik. Honako zuzendari hauekin batera Junji Sakamoto, Paco Plaza eta Pablo Guerrero, Elena Molina eta Isaki Lacuesta, Asier Altuna eta azkenik Koldo Almandoz. Privilegioa da hain zuzendari saiatuekin hemen egotea. Bai, ametsak garrantzitsuak dira, baina horiek adieraztea are garrantzitsuagoa da. Hitzekatzean duten asmori esker hartzen baitute bizia. Beraz, toki hobe baten bila joan gaitezen. Gaur, babiesa adierazi nahi diet Palestinako sarraskiarekin amaitu nahi dutenei. Minarekin eta oinazearekin krudeltasunarekin amaitzeko ametsa dutenei. Adierazi nahi dut alaber, itxaropena dudala, baldintza ikaragarrietan baituta dauden israeldarrak askatzeko. Orain, aldaketa behar dugu orain. Aldatzeko gai gara. Ez gara izakiak soilik, sortzaileak gara, esna gaitezen beraz. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Juliette. 2025ko zinemaldiko lehen saria emateko unea iritsi da. Zipresti sari nagusia da hau. Zinema kritikarien nazioarteko federazioak urtero munduko jaialdi handienetan aurkeztutako filmen arteko bati ematen dio saria. Carmen Gray, zinema kritikari eta kazetariak emango digu aurten ze pelikulari entregatuko zaion Zipresti saria.
honored to be here with Fipresti on the 100th Ore handia da niretzat Fiprestirekin egotea, voted on by more eta beren sari handia aurkeztea 700 kritikok, kritikarik baino gehiago emandakoa. Saria I'm Still Here filmarentzat da Walter Salesen filma. Buenas noches, Gabon denoi. Gabon denoi. Perdonen mi portuñol. Barkatu nire portuñol oxidatua. Eskerrik asko Carmen Greiri eta Fiprestiko kide guztiei. Sari batzuk bihotzeainoen erdiraino iristen zaizkigu eta Fipresti sari nagusia horietako bada, zelantzarik gabe. Nazioarteko zinema kritikariaen elkarte nabarmen horrengandik sari bat jasotzea ohore handia da niretzat. Eta oraindik hemenago filmaren egilearentzat. Hainbat kulturatako kritikarien babesari esker, gure filmak interpretazio sari berezia jaso ditu. Ezinbestekoa izan da film hau publikoak deskubritzeko eta zinemaretoetan egoteko hor ikusi behar baitira filmak. I'm Still Here, memoriari eta resistentziari buruzko filma da. Eskerrik asko Fipresti, horren aliatu garrantzitsuak izateagatik anzturaren aurkako borrokan eta demokraziaren aldeko defentsan. Gaur inoiz baino gehiago esain nahi handiagoa du horrek. Eta bereziki hunkigarria da niretzat, sari hau hemen jasotzea Donostia zinemaldian. Babes handia eman baitio nire lanari lehen filmetatik. Eta hori Buñuelen zein Marisa Paredes ahaztezinaren herrian izatea, horrekare bereziago egiten du. Eskerrik asko Donostia, eskerrik asko Fipresti. Zuekin guztiekin, Espainiako Arte Eszenikoen presidentea Cayetana Guillén Cuervo. Buenas noches. Gabon, aurten jaialdiko karteleko protagonista Marisa Paredes da. 14 urterekin hasi zuen bere ibilbidea. 14 urterekin eta 40 urtetik aurrera iritsi zen unerik gorenera. 78 urterekin hil zen, abisatu gabe. Madrilgo Santana plazan jaio zen antzokiz inguratuta. Atezain baten alaba, Marisak ez zituen inoiz bere jatorriak ahaztu. Bere ahotsa beldurrik gabe, babesgaben eta kulturaren alde altxatu zuen beti. Eta antezaintzatik zinemara, antzerketa telebista interpretazioaren mailari gorenera. Nazioartean menderditik gorako prestigioa izan duen ibilbide baten ondoren denboran zehar egindako aintzatespenera. Marisak handi egin zituen zuzendari ospetsu asko, Fernando Gómez, Fernando Trueba, Pedro Almodóvar, Agustín Villaronga, baina baita ere Manuel de Oliveira, Guillermo del Toro, Roberto Benigni edo Arturo Repstein. Marisa Paredesek zeru izartzu bat ikusten zuen Manuel Otumuroren argazkiko txoinekoan aurtengo edizioko kartel bihurtu dugun hori. Benetako zinema izar bat omentzeko. Marisak itsasoa deskubritu zuen Donostian, eta Donostiak aparteko talentua deskubritu zuen Marisa Paredesengan, ahaztezina. Haren falta sumatuko dugu, eta askoz gehiago miresten jarraituko dugu. Orain badakigu izugarri miresten genuela. Eskerrik asko, Marisa. Contar una cosa que pocas veces cuento, ¿eh? Yo conocí el mar por primera vez en San Sebastián. Es un personaje muy duro, que para mí ha sido muy difícil de hacer, no porque yo no sea dura. Las mujeres son gente pacífica, pero cuando llega el momento de dar la cara, la pueden dar muy fuerte, ¿no? Concha de Plata, el mejor actor. Javier Bardem,
Recuerdo todavía la acogida que tuvimos en Anoeta. Bueno, una emoción inmensa. Estoy muy contenta de haber sido invitada a celebrar la fiesta del 50 cumpleaños de este festival. Luego el festival ha ido evolucionando a mejor, a mucho mejor, y tiene un interés mayor para todos los que hacemos cine en este país. Y luego hay una cosa importantísima en este festival y es la gente. Cómo están esperando horas, por ejemplo, a ver aparecer a alguien que les interesa. ¿Pero sabéis quién soy? Os quiero mucho. Es verdad que yo siento que me quieren mucho en esta ciudad. Ya sabes lo que decía Machado, caminante no hay camino, se hace camino al andar, andemos. Y hasta pronto. Marisa Paredes erreferente bada gu bezalako emakumeontzat. 50 urtetik aurrerakoentzat alegia. Baina oso gutxigatik, Guk sortea dugu emakumeak beti onartzen dituzten industria batean egiten baitugula. Casting batera joatea, adibidez esperientzia traumatiko bat izan daiteke. Ez bakarrik lanegabe gelditu zaitezkelako, baizik eta castingeko zuzendariek epaitzen zaituztelako, eta, bueno, naiz eta zure lagunarekin aurkitu, hainbeste gogo duzu zuk rola lortzeko, azkenean, ezakit, putakume batzu bihurtzen garela. Bat, bi. Ui, kaixo, zemu zaude. Zenbat denbora, zu ikusi gabe. Bai, neska, bueno, kastina egitera noa, bai. Bai, ikusi zintudan azkeneko aldian zentzan, iragarki bat, egiten ari zinen, ez zen hori, ez. Espero dut ondo pagatuko zizutela, irudia. Eta zuk zer egiten duzu aspalditik ez zaitut ikusten lanean. Bueno, Santiago segurak ez badizu ditzen, ez duzu zer egiten, ez da? Bai, bueno, antzerkia egiten ibili naiz. Bai, aspaldi ez zaitu dela lanean ikusi. Ui, kaixo? Kaixo, hau da bakizu. Bai, zuek ere proban. Bueno, baina gu lehenago iritsi gara. Bai, bueno, hau da 50 urteko emakumentzat, ez? Eta, bueno, bai, eta hor gaude denok, ez? Bueno, bai. Bueno, kasu honetan, edo kasu hauetan, garrantzitsuena itxura da, ez, Silvia? Bai, egia da, Silvia. Itxura da importanteena. Sentitzen du. Bueno, bide batez, film hau ez du Andreuk ekoitziko, ez dute moreri galdu naiz, hemen sobera bagaude. Bueno, ekoizten duenak ekoizten duela, hemen behar dutena da horpegi ezagun bat. Ez duzu jakingo, baina honek 4 milioi jarraitzaile, bueno, ia 5 milioi jarraitzaile ditut, baina, bueno, izan ezagun bakea. Hemen garrantzitsuena da sororitatea. Gutako batek lortzea rola, papera, 50 urte dituena, bueno, jarrain azazu. Nola zan? Silvia Abril. Bai, bale, eskerrik asko, Toni. Bai, egia dago goratzen da, bai.
tupeten lastantzen dira ordainetan elkar nahi dutenak ardo gozaetan busten diren espainetan Piensa en mí cuando sufres, cuando llores, también piensa en mí. Piensa en mí cuando sufres, cuando llores, también piensa en mí. Naramasu sureskalaretan elurlaretan jeitsitako magaletan loaldietan naramazu epeletan zure maletan argia Lerararara, piensa en mí. Gabon Donostia, eskerrik asko. Gozatu zinemaldiaz eta stop genozidioa Palestinan, eskerrik asko, Gabon. Izaro Andres, gure musikaren arribitxia. Bueno, ez ditugu Almodovarren unibertsoa eta El Deseo ekoiztetxea albo batera utziko. Zinemaldian edizio honetako lehen Donostia saria emateko unea iritsi delako. Sari honek ekoizle baten lana aitortzen du. Eta zer da ekoizle bat? Ba, film bateko ama bitxia. Hasieratik proiektu batean inplikatuta dagoen pertsona. Gidoirik ere ez dagoenetik. Eta filmaren arduradun izateari sekula usten ez diona. Finantziaketa bilatzen duena, lantaldea biltzen duena, filma zutagar defendatzen duena. Sorkuntza taldearen obsesioak eta ekipo teknikoaren kesak pairatzen dituena eta artisten psikologo gisa jokatzen duena. Bueno, azken batean fardelak jasatzen dituena. Ekoizle baten lana talentua sustatu eta deskubritzea ere bada. Artista ospetsuei ez konformatzeko eskatzea eta gorabidean dauden artistei laguntzea lehenengo aukera emanez. Ekoizleak zinemako amandre maitagarriak dira. Eta Donostia sariaren aurtengo irabazlea ekoizle bat da. Bere kurrikulunean 101 film dituena. 1985ean, duela 40 urte, Pedro eta Agustin Almodóvar anaiek El Deseo sortu zuten. Hilabete batzuk geroago, Ester Garziari enpresan ekoizpen zuzendari gisa sartzeko eskatu zioten. Arrez geroztik, zuzendariaren pelikula guztietan lan egin du Esterrek, eta El Deseoren 3. pilarea izan da. Hurrengo 4 hamarkadetan arrakasta handia lortu zuen. Almodovarren eskutik ez ezik, Espainiako eta estatuko
eta Latinoamerikako hainbat zinemagilek zuzendutako lanengatik ere bai. Izan ere, El Deseok lehen aukera handia eman zien. Adibidez, Isabel Koizeti, Ales de la Iglesiari, Guillermo del Toro eta beste zuzendari batzuen ibilbideak bultzatzen laguntzeaz gain. Ester García itzindaria izan zen Televisión Espainolan, ekoizpen buru lanpostua betetzen. Emakumeen papera, pelukeria, makillaje eta jantzitegi lanetara mugatua zegoen garai hartan. Garziaren lanak milaka emakume inspiratu ditu. Eta gaur egun, zorionez, Espainian ekoizpen zuzendaritza gehienak emakumeen ardurapean daude. Garziari esker lortu da hori neurri handi batean. Sari ugari lortu ditu, esaterako Oscar saria, Todo sobre mi madre filmarentzat, baita hainbat Goya, BAFTA Britaniar eta Frantziako Cesar ere. Ekoizleek ez dute arreta alfombra gorrietan erakartzen, baina ekoizleri gabe ez genuke izango ez izarrik, ez glamurrik, ez filmik, ez soldatarik. Ester Garziaren lanari esker pelikula hauek guztiak atera dira aurrera. ¡Mamá! ¡La película va a empezar! This is you? I never thought you'd be doing something like this. This is you. Who would have guessed it? Ahora mira el objetivo. Pero tú sabes actuar. Perfectamente. Soy una profesional cualificada con mucha experiencia. And do you believe everything you see on television? La televisión entretiene mucho. Sobre todo los informativos. Hemos tenido acceso a las primeras imágenes grabadas por una de las 24 cámaras de seguridad. Dispositivo de seguridad activado y preparado. No le importa que la quite, ¿verdad? No, si ya no la veo. Lo del teatro es peor que ser monja de clausura. La hermana Rosa está en el taller. Pasad, pasad. Gracias. Por los comediantes que se atreven al disfraz. Bueno, pues me voy. Adelántate, por favor, abre la puerta. Mamá, un día te voy a envenenar. Estoy harta de ser buena. En medio de semejante panorama emocional, comenzamos a rodar. Ernesto, la película manda. Perdona, mando yo, que soy el productor. A ver, que yo me entere. ¿Qué hace un productor exactamente? Cosas. Averigualo, es una directora de producción muy conocida. Premios, Goyas, portadas. Te pondrás de moda. Ropa de diseñadores españoles que te hará súper delgado. Madre mía, qué famosa. Por lo visto soy muy conocido. Lo mío también es un trabajo. Y bastante arriesgado. ¿Vos estuviste presa? Perdone, que aquí no tenemos reclusos, tenemos internos. Nosotros realmente solo valoramos las posibilidades de la obra dentro del certamen de teatro. Que sean internas o no, nos da igual. Las cosas como son, es muy buena actriz. Tiene gracia la jodida, ¿eh? I'm not interested in her or hers. Give me hands every time. Se le ve el pelo. ¡Tiene pelo! Jaqueta final. Que cuesta mucho ser auténtica, señora. Y en estas cosas no hay que ser rácana. Porque una es más auténtica, cuanto más se parece a lo que ha soñado de sí misma.
Eta Ester Garziari Donostia saria emateko gurekin ditugu gaur Pedro eta Agustin Almodóvar anaiak. Hola. Kaixo. Me siento muy orgulloso y muy afortunado. Ore handia da niretzat eta oso harro nago bizitza profesionala Esterekin partekatzeaz eta nahi nuke sari honetaz gozatzea, bizitzaz gozatzea eta zinemaz ere bai. Zorionak, Ester. Bueno, nik anaiak esan duen guztia izenpetzen dut. Oso egun gau berezia da. El Deseorentzat, gure enpresarentzat, konpainiarentzat. Marisa Paredes, izateaz gainera gure jainkosa gisa, gure bihotzak argitzen ditu gaur gauean. Marisarekin hainbestetan arkitu izan naiz ni zinemaldi honetan. Gaur, saritu egingo dugu, El Deseo ez da oso enpresa handia, baina familia artekoa da. Eta familia horretatik ama nagusia Ester da. Beraz, gauza asko esan genitzake Esterri buruz. Ezakit zenbat film egin ditugun elkarrekin, 52, nik horren beste zuzendari gisa. Esan dezake dena nire filmak horren libreak direla, eta horren libreak dira Ester Garzia atzean izan dudalako, eta Agustin ere bai nire karrera bestelakoa izango zen. Esterrek ez balitu hainbeste lan kompleksu egin, adibidez ekoizpen lanak. Bera hasi zenean lan hori ia maskulinoa zen. Eta Esterrek oso ondo jakin zuen aurrera egiten, gizonezko hien guztien artean bere agintaritza edo bere agintea ezartzeko. Joan den urtean ere hemen izan zen, eta oso joan den urtean hemen egon nintzen, eta oso unkituta nago gaur egun Marisarengatik, Esterrengatik ere bai. Beraz, gora Donostia zinemaldia, gora Ester Garzia, eta gora Palestina askatuta. Ester, uste dut orain agertu behar duzula, agertokian. Beti zuzendari lanetan, Oso polita da, ederra da. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, buenas noches. Gabon. Gabon. Muchas gracias al Eskerrak eman nahi dizkio Donostia zinemaliari. Izen handiko saria merezi dudala pentsatu dutelako, eta eskerrik asko hain agerikoa ez den disiplinari emateagatik, ekoizpenari hain zuzen. Jose Luis Rebordinosek deitu zidanetik, barrearen eta negarraren artean bizi naiz, pozaren eta erantzukizunaren artean. Faula batean banego bezala. Zedillo de la Torreko neskato ura bezaen libratuta, Zedillo de la Torre nire herria. Nire herrian entzuten dizkien gurasoei hainbat istorio, hainbat ipuin, txiki bezain berezi, familia giroan gozatzen genuen bitartean. Atzera begiratu eta sentitzen dut
bizimodu soil eta beti divertigarri hura, familia giro hura, gurasoek oso baliabide gutxirekin, baina sekulako duintasunarekin, sormenarekin eta bizipozarekin mundu oso bat eskaini ziguten 5 seme alaboi. Hori da eta izan da beti nire erreferente nagusia bizitzan. He seguido viviendo en esta historia extraordinaria. Aparteko historia honetan bizi izan naiz orain arte, gaur arte, eta historia honetan esna eta liliuratuta bizi izan naiz ikaskuntza bideak bilatzen dituen bitartean. Asko nuen eta daukat ikasteko, egia esan, ez dut inoiz sentitu onena naizenik ezertan. Nire abiapuntua ere etzen erraza izan. Emakume oso gaztea, gizonen munduan, prestakuntza mogatu batekin, enekizkien hizkuntzak, naiz eta asko saiatu naizen, nire frustraziorik handienetakoa da. Baina gogo biziz bilatu izan ditut erreferenteak, irakatsiko zidaten emakumeak bilatu ditut ala nola Pilar Miró, Josefina Molina, Patricia Ferreira, Cristina Huete. Ez ginen asko oso gutxi egia esan, baina borrokatu genuen eta jarraitu egin dugu gure espazioa bilatzen horren beste maite dugun lanbide honetan. Asko gelditzen da egiteko, atzera pauso bakar bat ere ez, lankideak. Hala ere, talenturen bat izan badut, hori izan da nire inguruan jenderik onena izatea, eta zentzumen guztiak erne izatea, haien gandik ikasteko. Esker honeko hitzak besterik ez ditut, Pedro eta Agustin Almodobarrentzat. Zeinekin bizi osoa partekatu dudan, beraiei esker naiz ikusten duzuena. Niretzat ohore handia da, jakitea, ekoizpenaren esparrutik, horren zehatz eta sortzailea dena, sortu ahal izan dugula Pedroren unibertso izugarri eta bakarra. Aurreiritziak eta mugak hautsi dituzten filmak sortu baititugu. Ikusle eta sortzaile askorentzat erreferentzia garrantzitsu bihurtu dira. Uste du talde bikaina osatu dugula. Eskerrak, alaber, lankide izan ditudan zuzendari guztiei. Ia 70 zarete ez zaituztet aipatuko, baina nire bihotzean zaudete. Nire semearentzat eta haren familia txikiarentzat, Elsa eta Elena, nire bikotekidearentzat, Joaquin, eta nire senidei nire betiereko eskerrona. Nire eldeseoko familiari eta teknikari eta antzezle guztiei, hainbeste irakatsi didazuen profesional handiei. Badakizue sari hau ez litzatekela posible zuek gabe. Nahi nuke zuek ere ni bezain harro egotea, elkarrekin egin dugun bideaz. Elkarrekin, izugarri gustatzen zait hitz hau, elkarrekin gai gara gauza apartak egiteko, elkarrekin gure ahuleziak txiki egiten dira, elkarrekin elikatu eta indartsu egiten gara jakintsuago. Defenda ditzagun elkarrekin eta irmo gure eskubideak. Gure gurasoei gertatu zitzaien moduan gerra zital baten oinordeko ahalegin handiz lortu ditugunak. Defenda ditzagun elkarrekin emakumeen eskubideak, soldata, arrakala, diskriminazioa eta genero indarkeria pairatzen jarraitzen baitugu. Borroka gaitezen elkarrekin, egoera bidegabe eta gaitzesgarriak, 100.000 pertsona Ukrainan eta Gazako zerrendan pairatzen ari direnak kasu. Geldi daitezen behingoz.
ante esta corriente Indartsuenaren legearen korronte orokortu honen aurrean, borroka gaitezen oldarrez ahulak defendatzeko. Denok gara ahulak. confío en el poder de la Sinesten dut kulturaren boterean. Zinema zalantzarik gabe, un hogar para amets soñar egiteko tokia y da. también Eta un baita altavoz para reivindicar. aldarrikatzeko lekua Las ere. películas Filmak son nuestras herramientas mundua edertu eta betzeko gure tresnak dira. y sobre todo mejor. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, eskerrik asko. Fíjate, aquí lo tienes, que ha unido Cáceres, no lo separe de Monti. ¡Felicidades a esta gran... Zorionak emakume handi honentzat. Eskerrik asko. Felicidades. Zorionak. Felicidades. Zorionak. Eskerrik asko, Pedro, Agustín, Esther. Qué grande es, qué guapa es. Ze derra den, ze indartsua den. Vaya morreo que le has dado. Bai, hoixe morreoa eman diozuna. Bueno, Es que tenemos un chat. gut chat bat dugu, jende batekin. Ni chatak ditut, beste emakume batzuekin, zuetzaren emakume batzuekin. ¿Estás celosa? Ze, jeloskor? A ver, Ara, ahora toca presentar orain al jurado. epaimaia aurkeztu behar dugu. J. Bayona da epaimaiaren burua, badakizu nordenez, Espainiar Spielberga. Baina zerbait esango dizut, hala ere, Spielberg deitu beharko lukete Amerikar Bayona. Bueno, hemen etzaio gehiagi baloratzen katalana delako. Baina gizon honek egundoko filmak egiten ditu. Film bat hartzen du eta egiten duenean jadanik Oskarrerako izendapena du. Kendu mendik. Zer moduz, kendu hortik. Zeizera. Goseak nago. Bueno, pues ahora se acaba la gala y nos Bueno, orain gara bukatu eta faltzera joango gara, benetan patetikoa zara. Hau da, ekoizle batein atzetik zabiltza gala batean? Mesedez. Bueno, zuekin guztiekin, 73. edizioko epaimaia, zinemaldiko epaimaia. Gia Coppola denik eta behin gidoilaria, antzezlea eta zuzendaria. Mark Strong, antzezlea eta ekoizlea. Anthony Nittizain, ekoizlea eta antzezlea. Laura Carreira, zuzendaria eta gidoilaria. Don Yu, antzezlea eta ekoizlea. Lai Esposito, antzezlea, abeslaria eta musikagilea. Eta presidentea, zuzendari ekoizle eta zuzendari eta ekoizlea, Bayona. Hitz batzuk esango dizkigu orain. Usten badizute noski, ze bueno, egundoko txaloza parrada jasotzen ari zara. Nik gehiago emango dizkizut. Bueno, ez dakit zertan zabiltzan, bueno, Gabon, Silvia. Gabon? Ay, qué susto. Buenas noches, Jota. Me conoce. Que sí. Bai, ezagutzen hau seguru. Gabon guztioi, oso pozik nago, berriro Donostian egotiagatik. Nire bizitzan, hainbeste potza eman dizkidan jaialdi honetan. A ver, del Goierri no soy, Ena ez Goierrikoa, Pero soy presidente. Baina epaimaiko presidentea naiz. Gaur egun edozein izan daiteke presidente, edozein lekutan. Bueno, dirua balin badu. Ez, bueno, nik ez dio xos bat ere eman. Zinemaldiari honengatik, Rebordinos. Es una alegría.
enorme. Poz handia da niretzat, La tarea de descubrir eginkizun hau hartzea. Hau da nirekidekin filmak ikusi, aurkitu eta eztabaidatzea. 17 film daude atal ofizialean aurten. Eta zorionak 17 lan hoiei eta beren lan taldei onaino iristea ere lorpen handia delako. Zorionak. Hemen gaude, zinemaren boterea ospatzeko eta eraldatzeko, gure buruak eraldatzeko. Eta ziurgabetasun, zara eta austura garai hauetan inoiz baino beharrezkoa dugu zinema. Beraz, gure erantzukizuna da, aurtengoa, inoiz baino gehiago. Espero dut gure epaimaia, gure lankideen lana baloratuko duela errespetuz, gogoz, borondatez, modu justu batean, eskerrik asko. Eskerrik asko gure epaimaiari. Kaixo neskak. Hombre, ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien. Zer moduz? Ondo, eta zu? Berrogeita hamar urtetik gorako emakumezko aktoreen hirukote hau osatuko dugu memoria historikoari buruz hitz batzuk. Todas las películas que se verán aquí. Hemen ikusiko diren film guztiak aurten gaurkotasunez hitz egiten digute. Eta gainera edizionen lerro batek zerikusia izango duela ere historiarekin eta zineak duen gaitasunarekin historia berregiteko eta lengoratzeko. Eskubideen urraketa eta zapalketa sistematiko eta programatuek goizero ikaratzen gaituzte. Joera autoritarioak ugaritzen ari dira eta inolako lotxai gabe askotariko fasismoak azaleratzen dira gaur egun. Historiaren interpretazio sinematografikoek demokrazien ahuleziez konturatzeko gaitasuna izan dezakete. Demokraziarik gabe, zinema bera ez ezik, kultura eta gure askatasunak ere arriskuan daude, arriskularrian. Hemos querido llevar a las pantallas películas. Aurten hemen ikusiko diren film guztiek gaur egungo gaiari buruz hitz egiten digute eta lezioak ikasi nahi ditugu iraganetik gaur egun zer egin jakiteko. Ez da gauza bera propaganda eta ezagutza historikoa. Ez da gauza bera demokrazia eta giza eskubideak defendatzea eta ez diktadura. Txalo bero bat entzun dadila ozen Palestinan. El Festival de San Sebastián. Donostia zinemaldiak eta Espainiak askatasunean emandako 50 urteak ospatzeko ordezkariak, Lurralde Politika eta Memoria Demokratikoaren Ministerioaren mendeko Espainiako gobernuaren ekimen bat, gazteak zinema, memoria eta demokrazia saila sortu dute. Para después de una guerra, emango dugu orain, klandestinitatean zuzendua izan zen, 71. urtean, diktadura amaitu zen arte, ezin izan zen estrenatu. Zinemaldian zahar berritutako berzio bat ikusteko aukera izango dugu. Iruditzen bazaizu, bukatu egingo dugu. Zinemaldiaren barkatu edizioni hasiera emango dion filma aurkeztea, baino zaigu falta orain. Gala amaitu ezain laster, 27 noches ikusteko aukera izango duzue. ¿Usted es el que me va a encerrar de nuevo en el loquero? No, yo soy el perito. No puedo encerrar a nadie. Sáquese el saco. Bueno. ¿Tiene micrófonos encima? No tengo. Dígame la verdad, no me obligue a pedirle que se desnude. No, si quisiera grabar la conversación se lo pediría. Me pusieron micrófonos en la casa. ¿Ah, sí? Y todo lo que digamos acá puede ser usado en mi contra o en la suya. Ajá. ¿Y quién querría ponerle micrófonos? Mis hijas.
No me dejan salir de casa, no puedo recibir visitas. Tengo a esos vigilantes acampando ahí en el palier. Parece que soy muy peligrosa. Bueno, vamos a evaluar eso, ¿le parece? ¿De qué lado está usted? Aquí está el equipo. Hemen dago 27 noches filmeko taldea. Daniel Hemmler zuzendaria, ekoizleak Agustina Campbell eta Santiago Mitre, eta bere antzezlea Carla Peterson. Errealitatea islatzen duten eta Argentinako zinemak hain ondo egiten dakien film hoietako bat da. Daniel Hemmler zuzendariak benetako kasu batean oinarritutako film honen bidez. Gure gizartean hain pisutsuak diren bi gai jorratzen ditu. Feminismoa eta zahartzaroa. A ver, que ellos no pueden hablar. Bueno, beraiek ezin dute hitz egin, epaimahaia hemen dagoelako aretoan, beraz zero kontaktua. Baina, bueno, esan ditzakezu adibidez, itxeske jana, horrelako gauzak, edo non dago nirea dena. Bueno, txalo bat filmagatik eta espero dut suerte handia izango duzuela. Eskerrik asko. Bueno, chicas. Bueno, neskak, iritsi gara galaren amaierara. Eskerrik asko denoi, gaur hemen egoteagatik, ikusleei galak zuzenean jarraitu dutelako, eta gozatu zinemarekin, zinemaldiarekin, gogoratu ostiralean, ostiralak 26, zinemaldiak Jennifer Lawrence emango diola Donostia saria, eta larunbatean, 27an, itxiera gala izango dugula sariekin. Zuk zer egingo duzu orain gauean? Uni orain liburu bat irakurri, ez naiz saretan sartuko, ni lotara noa, potxin dena gota. Nik zuituak eta pintxoak jatera. Gabon!